Carlos Garaikoetxea lehendakari ohiaren heriotzaren inguruko ekitaldiak martxan daude eta hilkapera izan da gaurkoan Iruñeko San Alberto behatokian. 100 pertsona gerturatu dira frankismoaren osteko demokraziako Eusko Jaurlaritzako lehenengo buruari agur esatera. Zentzu berean ere, adierazpen instituzionala egin du Imanol Pradales egungo lehendakariak eta Garaikoetxearen figura goraipatu du eta euskal identitatearen alde eginiko lana eskertu dio. Bihar ere Garaikoetxea agurtzeko tartea izango dute herritarrek Ajurianean. Carlos Jimeno Nafarroako Hezkuntza Kontseilariak kargua utz dezan eskatuko diote Iruñean datorren maiatzaren 16. Horretarako manifestazio deitu du LAB sindikatuak kontseilariarekiko haserre orokortua islatu nahian. Honi lotuta, manifestua atera zuen LABek eta hezkuntza arloko ia 2000 langilek sinatu dute. Gauzak horrela, mobilizazio masiboa gauzatzea espero dute. Behera egin du langabe kopuruak Hego Euskal Herrian. Izan ere, 4.201 pertsona gutxiago daude langabezia egoeran apirilaz geroztik. Lurraldeka, 602 herritar gutxiago dira langabe Araban, 1.787 Bizkaian, 9.989 Gipuzkoan eta 8.833 Nafarroan. Beraz, momentuotan, 132.708 pertsona daude langabezia egoeran Hego Euskal Herriko 4 lurraldeetan. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 5 albistegira. Carlos Garaikoetxea zendu da frankismoaren osteko Eusko Jaurlaritzako lehenengo lehendakaria. Iruñean hiltzen atzo, 87 urte zituela, bihotzekoak jota. Demokraziaren lehendakariak azken arnasa eman du. Carlos Garaikoetxea Iruñean zendu da astelehen honetan 87 urte zituela. Frankismoaren ostean euskal erakundeak indar berritu zituen Garaikoetxeak Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan baitzen 1980tik 1985 bitartean. Iruñean jaio zen arrotsapean 1938ko ekainaren 2an Orendaingo seminarioan egin zituen ikasketak Bilbon ostean deustun, ekonomia zientziak eta zuzenbidea ikasi baitzituen. Enpresagintzan eta zuzenbidean urteak eman ostean, 1975ean sartu zen politikagintzan, urte horretan afiliatu zen Eusko Alderdi Jeltzalean, handik 2 urtera Euskadi Burubatzarreko presidentea izendatu zuten, eta 1980ko hauteskunden ostean lehendakari hautatu zuten. Jangoikoaren aurreak apalik, Eusko Burgaineak zutenik. Berari egokitu zitzaion Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako arkitektura instituzionalaren habeak diseinatzea eta eraikitzea, izan ere 1979ko ekainetik Euskal Kontseilu Nagusiko buru izan zen eta Adolfo Suárez Espainiako gobernuko presidentearekin negoziaketan ibili zen. 5 urte eman zituen lehendakari, 1985 arte eta hain zuzen urte horietan sortu ziren Euskal Irrati Telebista, Osakidetza edota Ertzaintza besteak beste. Kontzertu ekonomikoa berreskuratu zuen eta hainbat krisiri egin behar izan zien aurre. 1983ko Bilboko Uriolak, Lemoizko zentral nuklearraren auzia, Espainiako estatu kolpe saiakera edota Oizko hegazkin istripua. Bigarren hauteskunde demokratikoen ostean 84an atzera aukeratu zuten lehendakari, baina hilabete batzuk baino ez zituen eman karguan EAJarekin izan zituen desadostasunak zirela eta. Handik hilabete gutxira Eusko Alkartasuna eratu eta euskal instituzioetan jarraitu zuen. Iazko ekainean egungo Jaurlaritzak omenaldia egin zien Garaikoetxeari eta haren taldeari, eta Imanol Pradales lehendakariak demokraziako lehen Eusko Jaurlaritzaren eredua goraipatu zuen. Eusko Jaurlaritzak 3 dolu egun ezarri ditu Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Garaikoetxearen heriotza dela eta adierazpen instituzionala egin du horren harira Imanol Pradales lehendakariak. Garaikoetxearen gorpua Iruñeko Ermita Gainakaleko San Alberto behatokian egongo da asteartean eta bihar berriz Ajurianeko jauregian jarriko dute hilkapera.
Hil eta elizkizuna bestalde, bihar asteazkenean izango da, Iruñeko San Frantzisko parrokian. Garaikoetxea lehendakariaren heriotzak erreakzio handana ekarri du, doluminak ematen lehenengoa Eusko Alkartasun alderdi politikoa izan da, eta lehendakariaren heriotzak utzitako hutsune politikoa eta humanoa nabarmendu nahi izan dute. Eba Blanco EAren idazkari nagusiak bere aldetik balioan jarri nahi izan du Garaikoetxearen ekarpen politikoa. Euskal Herria Bilduk bere aldetik instituziogintza modernoaren aktore nagusietako bat eta burujabetzaren bidean indarrak batzeko konpromisoaren eredu izan zela azpimarratu du, eta ildo beretik Arnaldo Otegi koalizio sobiranistaren koordinatzaile nagusiak eta Peio Otxandiano EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean duen bozeramaileak sare sozialen bidez eman dizkie doluminak familiari. EAJak ere samina adierazi nahi izan du eta adierazi du Garaikoetxea herriaren alde une oso erabaki horretan lan egin zuela eta bere jaurlaritzak autogobernuaren eta erakundeen oinarriak jarri zituela. Ildo berean Gero Abai alderdiak adierazi du haren konpromisoak eta ikuspegiak arrasto sakona utzi dutela. Imanol Pradales egungo jaurlaritzaren lehendakariak gutun bidez eskerrak eman dizkio Garaikoetxeari eta nabarmendu nahi izan du Euskal autogobernuaren eta ongizatearen arkitektoa izan zela eta garaizaietan ezina ekinez gainditu zuela. Urkullu, Ibarretxe eta López lehendakariek ere agertu dute tristura Garaikoetxearen heriotzaren aurrean. Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiak ere bere atsekabe sakona adierazi du. PSEek eta APPek ere doluminak helarazi nahi izan dute eta gauza bera egin dute zenbait erakundek ere. Euskaltzaindiak esaterako Garaiko jaurlaritzaren euskararen normalizazioan jarri du harreta, EHUk unibertsitate publikoa sortzeko izan duen erabakimena txalotu du, sare herritarrak eta ELA sindikatuak ere gogoan izan dute Garaikoetxea. Gaur, maiatzaren 5, nazien kontzentrazio esparruetara deportatutako Euskal Herritarren oroimen eguna da. Horren harira, deportazioaren memoriarako Euskal Koordinakundeak 1940 eta 1945 artean deportatutako Euskal Herritarrak gogorakarri nahi izan ditu eta hala memoria historikoaren garrantzia azpimarratu du. Maiatzaren 5 Matauzeneko kontzentrazio esparruaren askapena oroitzeko egunarekin bat eginez, nazien kontzentrazio esparruetara deportatutako Euskal Herritarren oroimen eguna da. Esparru horretan giltzapetu zituzten euskal deportatu gehienak eta horietatik 78 bertan hil ziren. Deportazioaren memoriarako Euskal Koordinakundeak adierazpena argitaratu du eta bertan dei egin die herritarrei oroimen ekitaldietan parte hartzera. Nabarmendu dutenez, memoria historikoa ez da ekitaldi simbolikoetara mugatu behar. Gizarte osoaren eguneroko konpromisoan oinarritu behar da. Horregatik adierazi dute gizarte zibila memoriaren transmisioaren eragile nagusia dela. Azaldu dute halaber oroimenak euskarri fisikoak, simbolo partekatuak eta iraunkorrak diren monumentuak behar dituela, denborarekin efimero bihurrez dadin. Azken urteotan gainera interesak gora egin du. Oroimen ekitaldiak, erakusketak eta jarduera didaktikoak ukaritu dira Euskal Herrian eta gazteen inplikazioa ere handitu da. Belaunaldi berriek memoria bizirik mantentzeaz gain ikuspegi eta ulermen modu berriak ere ekartzen dituztela azpimarratu dute. Hala ere, suspertze hori testuinguru kezkagarrian kokatzen dela ohartarazi dute. Europan eta munduan gero eta gehiago direlako diskurtso faxistak berpizten ari diren mugimenduak. Horren aurrean memoria historikoa ezinbesteko tresna dela azpimarratu dute, iragana ez ezik gaur egungo errealitatea ere modu kritikoan aztertzeko. Horregatik gogorarazi dute maiatzaren 5 ez dela oroitzapen hutsa. Kontzientzia kolektiboa indartzeko eta balio demokratikoekiko, giza eskubideekiko eta pertsonen duintasunarekiko konpromisoa berritzeko eguna ere bada, etorkizunerako gida aktibo gisa. Agerraldia egin dute gaurkoan Seaskako ikastoletako 10 ikaslek. Beste behin ere, baxoa euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatu dute. Oraingo honetan, pausu bat haratago joango dira baina. Bai ala bai, euskaraz erantzungo dute matematikako froga.
Zehazka Ipar Euskal Herriko Ikastolen Federazioko ikasleek iragarri dute datorren ekainaren 12an egingo den basoko matematikako azterketa euskaraz erantzungo dutela. Erabakia Zehazkako komunitateak babestu du Bernat Etxepare Lizeoan egindako prentsaurrekoan jakinarazi dutenez. Gaur egun Ipar Euskal Herriko ikasleek basoko azterketak frantsesez egin behar dituzte. Aurten, Frantziako gobernuak lehen mailako ikasleek matematikako proba aurreratua gainditu behar dutela erabaki du eta Zehazkak proba hori euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatu du. Gure argudioak aski ezagunak eta partekatuak dira Euskal Herrian. Euskaraz ikasten dugu eta euskaraz pasa nahi ditugu azterketak. Aurten Bordalen eta baita Pariseko asanbladan salatzeko aukera izan dugun bezala, beste gigalatze bat inposatu nahi digute gure hizkuntza eskubideak oraino gehiago urratu. Matematikako basoa, lehen euskaraz pasatzitekeena frantsesez egitera behartu nahi digute orain. Aski da, ez dugu beste injustizia berri hau onartuko. Hemen bildu baitzaituztegu erabaki baten berri emateko da. Gaur, Baionan, 2026ko maiatzaren 5ean, ozenki adierazten dugu Etxepareko ikasleok, leheneko basoa, matematikako basoa euskara hutsez erantzungo dugula. Ipar Euskal Herriko parlamentarien babesa jaso arren, Parisko gobernuak ez du proposamena onartu. Ez da lehen aldia desobedentzaren bidea hartzen dutela. Esaterako 2021ean Etxepareko 40 ikaslek basoko filosofiako proba euskaraz erantzun zuten eta brebeta euskaraz lortzeko ere hala egin zuten. Ikaslek injustizia berri hau ez dutela onartuko adierazi dute eta irmoki erantzungo dutela ohartarazi dute. Azken urteotan antzeko protestak egin dituzte eta aurten ere desobedientzia ekimena abiatuko dutela iragarri dute. Haien hitzetan galtzen den borroka uzten den borroka da eta belaunaldiz belaunaldi jasotako lekukoa ardura eta harrotasunez hartuko dute. Tubos Reunidosek hartzekodunen borondatezko konkurtsoa aurkeztu du Arabako epaitegi batean. Enpresak azaldu du azken hilabetetako tentsioek eragin dutela erabakia. Bien bitartean, langileek greba mugagabearekin jarraitzen dute, iragarritako 285 kaleratzen aurka. Tubos Reunidosek hartzekodunen borondatezko konkurtsoa aurkeztu du Arabako epaitegi batean. Enpresaren arabera berehalako kaudimen gabezia dela eta hartu dute erabakia. Ohar batez eman dute albistearen berri eta azken hilabeteetan Tubos Reunidosen ematen ari diren tentsioek eragin dutela erabakia azaldu dute. Hain zuzen ere, langileak greba mugagabean daude enpresako zuzendaritzak iragarritako 285 kaleratzeen aurka. Hoiek horrela, enpresak balore merkatuaren batzorde nazionalari ohartarazi dionez, ezin dituzte bermatu Tubos Reunidosen bideragarritasunerako beharrezkoak diren premisak. Zuzendaritzak maiatzaren 6an bilerara deitu ditu beharginak, informazioa eman eta zalantzak argitzeko helburuarekin. Tubos Reunidoseko hartzekodunen borondatezko konkurtsoa iragarri ondoren, Mikel Jauregik Eusko Jaurlaritzako Industria Sailburuak adierazi du enpresarentzat etapa berri bat ireki dela, eta naiz eta Eusko Jaurlaritza hala gerta ez edin saiatu ezinezkoa izan dela. Dena den, proiektuaren alde egiteko prest dauden inbertzaile berriak bilatzen jarraituko dutela azpimarratu du. Bestalde, Arabako lan ikuskaritzak Tubos Reunidoseko Amurrioko langileen 235 sinadura erregistratu ditu, greba mugagabearekin jarraitzeko edo bertan bera uzteko erabakitzeko batzarra egin alizateko. Maiatzaren 7irako deialdia luzatu dute eta sinatzaileen konfidentzialtasuna eskatu. Astelehen honetan berriz enpresa batzordea bildu da eta langileek proposatutako batzarra ez baliozkotzat eta ez deitutzat jo dute. Arrazoia azaldu dutenez, deialdia babesten duten langileen sinadurak aurkeztu ez izana izan da. Horren aurrean, sindikatuko iturriek jakinarazi dute 235 langileek salaketa jarri dutela lan ikuskaritzan, lantegiko sarreran piketea dagoela azalduz, eta horrek plantillaren sarbidea oztopatu eta galarazten duela. Era berean, deitzaileek langilei jakinarazi diete batzarrera joango direla, eta segurtasunez joateko deia egin dute. Gaurkoan, giza eskubideak eta memoria demokratikoa izango ditugu hizpide, trantsizioan zentratuko gara bereziki, izan ere aurten 50 urte egingo ditu Hondarribian Guardia Zibilak Josu Zabala erasun irundarra erail zuenetik, eta honi buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan platora Agus Hernan, giza eskubideen behatokiko koordinatzailea. Eguerdion. Egunon, zuri eta ikusle guztiei. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik.
Esan dugun bezala, datorren irailaren 8an, 50 urte egingo ditu Guardia Zibilak Josu Zabala erasun irundarra erail zuenetik jendea gertakarietan kokatzeko ze gertatu zen egun horretan. Bueno, kokatu behar dugu pestaren egun handiena dela, alardea egiten dela, momentu honetan gai oso ezaguna da beste arrazoiengatik, eta kontestu horretan pertur desagertuta ere 50 urte, baziren presoak, baziren zenbait elementuak horren inguruan, eta manifestazio bat egin izan zen, Guardia Zibilak pesta egun horretan, Guardia Zibilak kargatu zuten, eta Josu Zabala erasun irundarra, Hondarribin parte hartzen zuen bestetan, Guardia Zibil bat tiroz erail zuen. Trantsizio garaia zen, momentu hartan gertatutakoaren inguruan ikerketa egin zuen poliziak, ikerketa egin bazuten argilunak izan zituen, nolakoa izan zen prozesua? Epaiketa egon zen, Guardia Zibila kondenatu izan zen, baina urte bat beranduago amnistia legea zela eta kalean zegoen. Izan zen juizio farsa, zeren ez zuten bat ere adibidez epaitu bere arduraduna, Antonio Tejero, oso ezaguna dela beste ondoren izan den oso ezaguna, eta egun horretan justo Hondarribian zegoen ere autoritatean baskari pomposo batean, eta berak gidatu zuen, hortik gidatu zuen, gertatu zen guztia. Beraz, familia oso ez zuen ulertu justizia lortu zutela, batez ere Guardia Zibila impunitate osoz urte bat beranduago ja zegoen amnistiatua eta kalean. Horixe aipatu behar nizun, 1977ko legeak akusatutako Guardia Zibil hura amnistiatu egin zuela, beraz ez zuela kartzelan ez zela sartu. Ulertzen da halako delituak amnistia lege horren barruan sartu izanak, eta aipatzen duzun horren arira ere, nola eragiten du halako erabaki batek familiarengan? Erabaki epaiketarena. Amnistiarenak. Bueno, kontestua ere bai, kontestu horretan Euskal Herriak oso pozik hartu zuen amnistiaren legea, zeren baziren ere ehunka preso politikoak, bai Euskal Herrian eta Estatu Espainolean kalera atera zuten. Denboraren poderioarekin ikusi izan dugu lege horrek balio izan zuen batez ere tardofrankismo egindako eta frankismoan egindako giza eskubideen urraketa guztiak impunitate pareta haundi eta sendo bat eraikitzeko momentu honetan, justo Madrilen duela 3 urte onartu izan den Memoria Demokratikoaren legea, lege honek albidetzen du amnistiaren legea baino importanteagoa da lege berak, eta legearen bitartez ez baldin bat ziren izan kasuak ikertuak eta gehienak edo guztiak, esan dezakegun gare hortakoak horrela izan ziren, posibila dela epaiketara joatea. Eta horren inguruan dago momentu honetan talka handi bat, alde batetik lege frankista, alde batetik amnistia legea, edo lege demokratiko bat, Memoria Demokratiko legea, eta aitortu behar dugu epaile gehienak Estatu Espainolean, ez bakarrik Euskal Herria, Estatu Espainolean lehentasuna ematen dioten amnistia legeari, eta esaten dute ja gaia preskribituta dagola, eta amnistiatuta dagola, eta momentu berean lege demokratiko bat esaten du kontrakoa. Ez dira kasu horiek, ez dira preskriba izinak dira, eta ezin dute amnistia legea aplikatu. Eta familiei nola eragiten die halako egoera batek? Mina hundia. Guk momentu honetan baitugu 3 kasu sartuak Josu Zabalarena justizia voluntaria deitzen den sistema batean, baina Josu Mujekaren kasuan edo 8.000 eta mendiren kasuan, eta ikusten dugu ze zailtasuna daude, eta ikusten dugu eskerrak familiak izugarrizko indarra dute aurre egiteko zailtasun guztiei, izugarrizko indarra dute inpunitateko pareta handi hori pizka bat zulotxoak egitea, zeren azken finean hori ari gera egiten etengabe, bizitzen dute hori berbiktizazio bezala. Trantsizioa hamarkadetan zehar adibide eredugarri izan zen horren diskurtso horretan mugitu zen, baina egun ordea 11 hotsek halak kontrako ideia zabaldu izan dutela, izan dako argi ilunak eta frankismoaren jarraipen gisa izan zen horrena, ez da? Bai,
Berrio diot, ziur gaude, ni oso gaztea nintzen oraindik garai horretan, baina nire gurasoak bizi izan zuten hori gauza positiboak bezala, ez? Jendeak kalera ateratzea, ehunka eta ehunka preso politikoak, kolore guztietakoak, eta bar, baina denborarekin ikusi izan dugu zertarako egin zuten. Babesteko, Frankok esan zuen oso argi, jarto atado y bien atado, eta hori izan zen amnistiaren legearen helburu garrantzituetariko bat, ez? Horren aurrean, zer egin behar dugu, horren aurrean, iniziatiba guztiak ongi etorriak dira, impunitate pareta purtzeko, ez? Kostatuko da, zentzu horretan epaiketen bidea dago, Josu Zabala Erasunen kasuan, kasua sartu dugu Donostiko epaitegian, parteatzen den justizia voluntaria planteatzen den bidetik, borondatezko justizia, zer da hori, kontrobersia ez baldin badago, bidean kontrobersia ez baldin badago, epaileak emango dio sententzia bat, esanez, zer gertatu zen eta zer gaizkegia izan ziren gauzak, ikusuko dugu. Hori importantea da, justizia bilatzerakoan. Gaur egun ze egoeran gaude, badugu egia sozial bat, Irun eta Hondarribin guztiok badakigu Josu Zabala Erasunek laminaciones de lesaka lan egiten zuen, Komisiones Obreraseko afiliatu bat, familia esen bat ere oso implikatua politikan denetarik zegoen, baina esen bat ere, gero beste gauza gertatu dira familian, eta evoluzio bat egon da, baina garai horretako familiak, esan dezakegun gehienak, ere egia soziala, gero dago egia administratiboa, Josu Zabala dago errekonozituta Eusko Jaurlaritzaren partetik, baina hemen falta dena da, justizia egia, esan nahi dut, egia judiziala barkatu. Eta egia judiziala lortzeko, bide bakarra da hori, giza eskubideen behatokia eta biktima gehienak egia judizialaren bidean edo bide honetatik ez dute bilatzen egin duena kartzelan bukatzea. Jende guztiak ulertzen dute gauza horiek gertatu dira eta gaur egun beste fase batean gaude. Baina oso garrantzitsua da egia judiziala lortzea eta bere garaian arlo judizialean egindako giza eskubideen urraketak eta kasu honetan giza eskubideen urraketa garrantzitsu bat egon dela txuri beltzean jartzea eta egia judiziala ere topatzea. Martxelo Otamendik duela gutxi aurkeztu genuen Europako giza eskubideen tribunalera buruzko sententzia eramango den iniziatiba judizial bat, berak esaten zuen egia borobila guztia izteko behar dela egia judiziala, eta hortaz gabiltza guk eta beste zenbait agenteak eta saiatzen erabiltzen dauden tresna guztiak, ez? Egi judizial horri eutxita, memoria demokratikoaren bidean, trantsizioaren garai hori nola landu beharko genukeen galdetu behar nizun zer dagoen egiteke, egia judizial hori bilatzea izango litzateke gauzetako bat? Lehenengo elementua da, biktima guztiak eskubide berdinak, eta gaur egun hori ez da horrela. Gaur egun hori ez da horrela. Badira, zenbait biktimak ez dira errekonozituak terrorismo biktima bezala, adibidez Naparraren kasuan, esan dezakegun, desagertuta dago, baina oraindik ez da bere garaian ez estatu izan zitzaion horrelako errekonozimiento, nahiz eta Batallon Basko Espainolek errebindikatu zuen, eta Batallon Basko Espainolek garai hortako talde paramilitar bat zen, gero gal ezagutu dugu, belaudaldi berriak, hori elementu klabe bat. Eskubide berdinak biktima guztien dako. Bigarrena, politika publikoak azkarrak martxan jartzea errekonozitzeko, ez? Badira zenbait biktimak, zergaitik gaur egun oraindik Imanol Pradales lehendakariak edo bere garaian Urkullu lehendakariak ez du antolatu, ez du parte hartu barkatu ekitaldi potente batean, ekitaldi instituzional batean estatuko biktimeekin. Oraindik urrats hori eman behar dela, legislatura horretan aurreko Urkulluren garaian ez zen eman, egiten ziren ekitaldi instituzionalak, baina kontsejeroak parte hartzen zuten, ez lehendakaria, eta uste dugu hor, bigarren elementua da, gesto azkarrak. Horri ez du guztiz konpontzen arazoak, bakoitzak du mina, bakoitzak egin behar du bere bidea, baina laguntzen du. Gu beti izaten dugu, egia judiziala lortzen baldin bada, elementu zanatzaile bada, laguntzen du mina izten, ez?
Josu Zabala erasunen kasura itzuliz, aipatu duzun bezala Eusko Jaurlaritzak biktima bezala errekonozituta dauka, baina badaude errekonozimendu horretan ere gabezia batzuk eta horren harira Irungo biktimen monumentuan Zabalaren izena azaltzen ez dela salatu izan duzue eta aldiz azaltzen dela, adibidez, Meliton Manzanas torturatzaile ezagunaren izena eta hiltzuelako bere garaian. Bai, hori eskandalo bada. Eskandalo bada, 10 urte ondoren, aurten azaroan beteko dira monolito honen inaugurazioaren 10 urte, oraindik gai hori konpondu gabe egotea. Eskandalo bada. Denoi badakigu nor zen Meliton Manzanas. Egia sozial bat dago eta frogatuta dago, bera izan zen zenbait pertsonen hiltzailearen arduraduna. Gere indiain lehena, Irungo Mediko Errepublikarra, oso ezaguna, eta horren bitartez zenbait kasu, Antxeta Anderea, basko-venezolana bat torturatu zuen Meliton Manzanasek, eta itzuli ondoren Venezuelara hil zen. Baina eske badago gainera, kasu honetan, elementu bat, benetan, niretzat mina egiten didana. Meliton Manzanasek torturatu zuen Josu Zabala erasunen aitari. Hori da datua. Datu frogatuta, familiak horrela adierazita. Nola da posible hori? Nola da posible bere biktima, zeren kasu honetan semea biktima bada beraitaren semea izatagatik, eta parte Guardia Zibilak erailtzeagatik, nola da posible bera ez egotea eta bai Meliton Manzanas hor egotea. Egia da legea Meliton Manzanas aldekoa dela. Bera eta kilzun, eta berak terrorismoaren biktima bada, eta eskubidea du hor egotea. Seguramente legea du, baina ez da morala horrela egitea. Eta gu planteatu duguna da Irungo alkateari, da mesedez aurten, 30 urte hurrena betetzen denean, eta 10 urte hurrena monolito inauguratu zenetik, konpondu behar da. Eta konpondu behar da nola adosten familiarekin, adostuta, eta duintasunan egindako eta respeto egindako konponbide bat. Ez gara sartzen nola egin behar den, baina bai eskatzen dugu hori konpondu behar dela, zeren hor evidentemente dago Josu Zabala erasun eta bere familiarekiko diskriminazio haundi bat. Eta zein da jartzen duten aitzakia edo arrazoia Josu Zabala erasunen izena monolito horretan ez egoteko? Bere garaian egon ziren elkarrizketak Jose Antonio Santano aurreko alkatearekin eta familiaren artean. Eta hor elementu bat zen Meliton Manzanas hor egotea. Hori bere garaian ez ziren bukatuak elkarrizketa horiek, inauguratu zuten monolitoa eta 10 urte utzi dute gaia horrela, eta orain da momentua hori. Osea, nahiago dut momentu honetan diskrezioaren esparruan gelditu, konpondu behar dute familia eta alkatearen artean, udalaren artean, ja martxan jarrita dira mekanismoak elkarrizketak egiteko, bai kasu honetan Irungo alkatearekin, baina baita ere Hondarribiko alkatearekin, ekitaldia antolatzeko eta zenbait gauzak, baina hor dago elementu bat ezin dugu gehiago luzatu. Konponbide duin errespetuzkoa lortu behar dela. Ideia horri eutxita gaurkoan hemen txutziko dugu elkarrezketa, denbora amaitzen ari zaigu, baina eskerrak eman nahi nizkizuke, Agus Hernan, ona etortzeko tartea hartu izanagatik, mila esker. Zuei eta ikusle guztiai. Mila esker. Hona arte iritsi da astearte honetako albistegia, Basaberen Mara besterekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, gogoratu 11ko webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezuela. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Elurra mara-marari du kanpoan, Goxo iparra izebolarak lastan bat,